Aurkeztuko gehiago hemen gaudenak, pixak bezitotzeko, asko dagoekizu ezeitu gara, baina ez dakizu enentzako. Iñaki Bengoetxea da erronka honen burutakoa, Bea eta Peli ibili dira hau antolatzen eta honen idea usurbilera ekartzen. Beraiek leheno antolatu izan dute beste leku batzuta, baina kontatuko dugu berak. Gero, gure ondoan dago Agurtzane, Eusuriko Katesa, eta eskertu nahi dugu baita ere Banitxari egindako laguntzaren gatikan. Eta gero ni nago baita ere antolatzaile taldean nago, baina Auzoko Ibaiundo elkarteko presidente bezala. Agustin ez nagola nahi zitu, eta zinezki bizitza eta... Lehendabiziko gauza, eskerrak etorri zen eta batez ere, hemen eskertu daukaten pertsona eskertu nahi ez, hasieratik hasi ginean erronka hon prestatzen, hemen udaletxetik jaso dugu laguntza izan da ikaragarria ez. Hori pixkate esplikatzeagatik erronka hau zertan datza, ez dakitinak dakizuten zein da funtzionamentoa, izena Bagdad erronka da eta estatu batutik datuen invento bat da, ez? Orduan hemen Europan nahiko sartuta hau, eta hemen Euskal Herrian, datorren astean ospatuko duguna, Euskal Herrian lehendabiziko edizioa izango da antolatzen dena. Agustinek esan duen bezala, nik beste laun badokate peio, beste hor gaude bi antolatzaile, pixaburu, ez teknikoa, beste laun horrela zidia guri nintzen. Eta gu Donostin peio eta bilok Donostiarra gehan, eta gu Donostin bi proa txikiak egin izan ditugu, eta bigarrena antolatu ondoren, zergatik ez gara esaten den nos tiramos a la piscina. Baina hortarako, iaz, Donostiko froga antolatu eta gero, konturatu ginen, hemen gauzasko daude ikasteko eta ikusteko, eta juginen Frantzira, horrelako lasterketa ofizial bat ikustera, eta zerrekin topatzen ginen. Eta ikusi ginen, batez ere infrastruktura bat, behar zala frontoi kiroldegi estali bat, hori Donostin kontxanen izan genitu bi frogoiek, eta hori ezinezkoa. Eta gaina, gehu buruan jabenen helburua, lasterketa edo erronka honek behintzat egun oso batek irautea. Hori derrebote, beste egun batek Agustinekin topatu ginen, hemen uzuren afari baten, Santoneka auzoan, zemen frontoi bat da, frontoia. Eta hori hasi ginen makinatzen, lehendabiziko pausoa, bertako elkarteko agostasuna edo baimena, eta segido udaletxanekan. Eta egia esan udaletxean eduki izan ditugun abuztun hasi ginen, eta udaletxekin izan ditugun bilera guztiak izan dirala, una goza. Osa, dena, bai, dena errestasuna izan dira, autolatu, gu lagunduko dugu, eta, bertan hori, ez. Hori da pixkat, lasterketa honen historia. Teknikoki, pixkat esplikatzeagatik, erronka honetan, egin behar dana 6,7 kilometroko ibilbide bat markatu behar da, eta momentu oro, zirkuitoa berdina da, eta kilometroa berdina da. 6,7 kilometro, eta irtera ematen zaionean, partaideek daukate ordu bat gehienez ibilbiderik osatzeko. Bakoitza gestionatzen du bere ritmoa, bere nola jugo, oinez korrika, aldezu bukatu 40 minutan, 50 minutan, baina beti 6,7 kilometroik osatu eta stop. Orduro, puntuan, urrengo birari irtera ematen zaio. Eta horrela jarraitzen dugu, azkenan bat bukatu arte, eta bat horrek gainera premio bezala mamatu bera bat arete azkeneko hori, izkrizioak zabaldu genituen abenduan, erabilitugu sare sozialak guzti hauek kaleratzeko, eta bi egunetan izkrizioak bete ziren, lista espera zabaldu genuen, eta oantxe bertan gaurko egunean, konfirmatuta, esan genuen gehienez, azkenan 120 arte onartu genituen, eta azkeneko bajaekin guztira 116 partaide duko ditugu. Horien artean, 20 emakumezkoak izango dira, eta 96 gizonezkoak. Guzti horien artean, dauzkagu
Frantzitik 5 pertsona etorriko zaizkigu, eta denen artean 15 pertsonek ja esan dute behintzat, 20-24 ordu bai egongo dira hor jotak. Ordu, irtera emango zaio erronkari datorren larun batean goizeko 8:00, eta intentzioa dut frontoian gero igandean bazkari herriko bat antolatzea, eta ja pentsatzen hasierak bazkatzen nahian bitarten bateo bat horretik horreko dela jotak arrisua. Horren, pixkate komentatzati nundi datorren jendea, guztira esan dut bezala 116 parte izango dira, Gipuzkoarrak 91, Bizkaia 7, Frantziatik 4, Errioxatik 2, Leonetik 2, Araba bat, Alicantetik bat, Asturiasetik beste bat, Burgosetik bat, Huescatik bat, eta Granadatik beste parte daukagu. Eta bueno, pixkat asuntoa ilusioa handik gabe, goazkoarekin, eta bueno, behintzen nola, Euskadiko lehendabizikoa izango da, hemen Usurbilen, saiatuko gara gauza ondo ateratzea eta egitea, eta bueno, intentzioa behintzat, honei jarraipen bat ematea eta urtero behin antolatzen. Baita ere, hemen jarri ditugun paritxo hauek izango dira, alde batetik erronkaren irabazleak, ez dakigu izango da, gizonezkoa edo emakumezkoa horrek sari bat emango du, baina aparte behingo dira bi sailkapen, emakumezkoa eta gizonezkoa, eta gero bai azkenean pentsatu dugu eta Bultzaldeako alderdia osatu dugu, Hernani, Urnieta, Lasarte, Usorliko, hor ere bi klasifikazio ingo dira, gizonezkoa eta emakumezkoa. Partaide guztiei bukatzen duten arabean domina bat emango zaio, hori gari bezala, eta bakoitzak emango duen saldo. Kronometraje bat egingo da, baina kronometrajea batez ere kontatzeko bakoitzak zenbat buelta ematen ditu. Zate, helburua ez da denbora, helburua zenbat buelta emango ditu.